Etorri bain Joseba eta Imanol. Hauxe da, zuentzako gaia. Herriko udaltzainak zarete. Zuk Joseba, 15 multa jarri dituzu gaur ere. Eta Imanolek bat ere ez. Herriko udaltzainak dira. Josebak 15 multa jarri ditu gaur ere. Eta Imanolek bat ere ez. Janazkatuta guztiz naukazu, jada Imanol azkenean. Enpeinu asko ez dezu jartzen, egia zure lanean. Beti begira ez errein gabe, hor zaude aldamenean. Ni multa dena jarri oi ditut justizian izenean. Justizia eta horrelakoek indar gehiago balute. 15 multa jartzen egunero, astez aste urtez urte. Hori bizio bat dela jada, zuk ere salduzu uste. Askotan hitzek multek baino askoz gehiago balio dute. Zuk soldata bat jasotzen dezu, herrin lana egiteko, eta beti hor eskakeatzen, zu lehenengo peto-peto. Arrazoi horiek ez dute ezer, arrazoirik antarteko, ta esaidazu zer egiten dezun gure herria zaintzeko. Zikinkeria jasoidet nik, lurren ikusi ezkero. Balezuk 14 multa jarri dituzu eta nik 0. Baina kontua alda dezagun, pixka baten ze enredo. Zukin nerea eta
gaitz egingo deu, hori egin eta gero.